Asier Borrero, Gregorio Escudero, Garikoitz Etxeberria, Faustino Marcos eta Irantzu Gaiastegi euskal presoak Euskal Herriratuko dituztela jakinarazi dute Espainiako espetxe erakundeek, denak Eusko Jaurlaritzaren esku dauden espetxetarako mugituko dituzte. Espainiako kartzeletatik Euskal Herrira lekualdatzeko geratzen ziren 5 presoak dira eta modu honetan Etxerat elkarteak eta Sare Herritarra plataformak itxitzat jo dute hainbeste urtez luzatu den sakabanaketa politika. Sareko Joseba Azkarraga eta Etxerateko Jose Morales bozeramaileek aldarrikapen horren alde egin den lan guztia azpimarratu dute eta zoriondu egin dituzte modu batean edo bestean beren ekarpen handia naiz xumea egin duten guztia. Azkenean iritsi da aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Arratsaldeon, Etxeratek eta Sarek presoei lege arrunta aplikatzea izango dute helburu aurrerantzean. Presoei lege arrunta aplikatzeko eskatu dute eta aldarrikapen hori etxera leloaren bidez egingo dutela azaldu dute. Aurrera golduko diogu gai horri lehenago baina baditugu beste lerroburu batzuk. Izan ere, frantses estatura begira pentsio erreformaren kontrako protestek ez dutetenik. Azken egunotan istilu larriak izan dira Ipar Euskal Herrian. Aiara Durreta. Pentsio reformak tentsioak gogortzen jarraitzen du eta protestek gainera ez dute etenik. Istilu larriak izan dira egunotan Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Parisko gobernuak pentsio erreforma 49.3 dekretu bidez onartu ostean egunero mobilizazioak izan dira. Eta testuinguru horretan Elisabeth Borne lehen ministroaren bulegoak iragarri du Bornek aurreikusten duela sindikatuekin eta oposizioarekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosahalmenari eta zerbitzu publikoari buruz izango direla jakitera eman du gaur goizean Frantziako gobernuko bozeramaileak. Krisi soziala eta politikoa eragin du pentsio reformak, baina gai hori baztertzea eztabaidan erabaki du Macronen gobernuak. Lan gatazketan Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek protesta egin zuten atzo eguerdian Bilbon, ELA eta LAB sindikatuek deituta lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. Aiara. Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek mobilizazioekin jarraitzen dute. Denbora librea jarri dute erdigunean oraingoan eta LAB eta ELA sindikatuek deitu dituzte mobilizazioak. Igandean horrela mobilizazioa egin zuten eta denbora librearen balio azpimarratu zuten bertan. Lan hitzarmenen negoziazioak bloketuta daudela ohartarazi dute eta akordiora heldu ezean apirilaren 3, 4 eta 5 greba izango dute Bizkaiko merkataritza orokorreko beharginek. 8.500 langile baino gehiagori eragiten dieten hitzarmenak dira aipatutakoak eta aspaldi daude berritu gabe. Hala ohartarazi dutenez gainera aurreko negoziazio bileran patronalak kapilaren igoera eskaini zien, baina horren trukean udako larunbat arratsaletan lan egin behar zuten beharginek eta sindikatuentzat hori onartezina da. Bihar platerean jateko nazioarteko eguna dela aprobetxatu du gure platera gure aukera taldeak aldarrikatzeko eskola guztiek eduki behar dutela sukaldea. 17 ikastetxek eskari komuna egin diote Eusko Jaurlaritzaren mendeko hezkuntza sailari euren eskoletan sukaldea eraikitzeko gaur Bilbon egindako prentsaurrekoan. Lortu dugu pixkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planea jada hildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela hezkuntza sailari eta hezkuntza saila eskari horiek aztertzen ari dela. Dena den, argi dago alde batetikan aldaketa bat dagoela, hezkuntza saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoak daukaia da, baino egia da pausuak motel doazela. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela
menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatikan uste dugu Hezkuntza Sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Eta kulturan gaur antzerkiaren eguna da eta horren harira Maialen Marinekin egin dugu hitzordua. Maialen Gaiarreko komunikazio arduraduna da eta egun honen ospakizunaren bueltan Gaiarre antzokiak eskainiko duen programazioa kontatu digu. Egun potoloa astelenean izanen da, El Gaiarre improvisa antzeslanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den eszenatoki horren gainean. Hortaz oso emanaldi interesgarria izanen da. Eta kiroletan Gasteizko Arazki taldea Erreginaren Koparen txapelketan lehiatuko da. Kutxabank Arazki taldeak ostegun honetan Casademont Zaragozaren aurka jokatuko du Zaragozan. Aurten, Erreginaren Kopa Zaragozan izango da martxoaren 30-etik aprilaren birarte. Creo que es un regalo jugar la Copa. Tenemos muchas ganas de ir a Zaragoza. No podemos prometer una victoria, pero sí vamos a luchar y espero que vamos a estar aquí celebrando. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Ostiralean iragarri zuten Espainiako espetxe erakundeek azken 5 euskal presoen Euskal Herriratzea eta Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak adierazi zuen urte askotako lanaren emaitza dela, baina lana etzaile amaitu. Azaldu dutenez, aurrerantzean presoen etxeratze prozesuan eragitea izango dute helburu, legeak zehazten duen ibilbidearen arabera. Azkenean iritsi da aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Milaka kilometro egin ditu, dozenaka istripu gertatu dira, milatik gora zauritu egon dira, eta ezin dugu ahaztu 16 lagun galdu ditugula, 16 pertsona gelditu direla bidean. Euskal presoen sakabanak eta hainbat hamarkada daramatza, eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu, eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da, bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Gure postasuna neurrikoa izan behar da. Ezin dugu hainbeste min eta sufrimendu ahaztu.
Oraindik ere emateko dauden beste pausuen bidean eta konpromisoan jarraituko dugu. Zeukan zentzurik eta ondo dago. Ez dut uste ospatzeko gauza bat danik eta ez ziklo baten edo era baten amaieri. Bizi osorako zigorrik ez lelopean Rubenatx Roiz Iruñeko presoaren etxeratzea exigituko dute arrotsapean apirilaren 1ean. Iruñeko presoari ezarritako 7/2014 legearengatik. Lege honek ez ditu kontutan hartzen presonek Frantzian betetako 16 urteko espetxe zigorra. Zazpi barra 2014 legearekin aplikatzen zaion salbuespen araubidea salatzen dugu. Lege honen aplikazioak askatasunik gabeko pertsonen giza eskubideak urratzen dituela uste dugu. Jonek, ia 16 urteko zigorra bete zuen Frantziako espetxeetan. Europar Batasunak arau bat eman zuen, eta arau horren bidez, lortu nahi zen Europako zigor arloko epai guztien eragina baliokidea izatea. Horrek, esan nahi du ebeko espetxeetan betetako zigorrak zenbatu egin behar direla. Jon Rubenatxen eta beste 51 presoen kasuan hori ez da gertatu. 55 urteko espetxealdi efektiboa estalitako biziarteko kondena baten baliokidea da. Hori ezin dugu onartu. Jonek espetxerako bidea egiteko duen eskubidearen urraketa salbuespenezko espetxe politika baten ondorioa da. Hau guztiagatik, gure ekimenarekin bat egiteko eta apirilaren 1ean bizi osorako zigorrik ez, etxera leloarekin burutuko dugun manifestazioarekin bat egiteko gonbidapena luzatzen dizuegu. Grebei dagokionez, Frantziako erretreten erreformaren aurkako mobilizazioek eta protestek ez dutetenik. Egunotan hainbat istilu eta protesta egon dira estatuko hainbat herrialdeetan. Kaleko hainbat osagai ikusi dira sutan eta suhiltzaileak ere protestara batu dira. Pentsio reforma onartu zuten bozketarik gabe 49.3 dekretu erabilita, eta horrek haserrea piztu du gizartean. Lege proiektua onartu ostean egunero protestak egon dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Tentsioa gogortzen joan da gainera, istiluak izan dira, eta horren ondorioz 100 pertsona atzilotu eta zauritu dituzte poliziek. Asteartean alaber beste grebagun batera deitu du intersindikalak iparraldean zein Frantzian. Erreforma onartu zutenetik egiten duten 2. baina mobilizazioak hasi zirenetik deitzen duten 10. Krisi politiko eta soziala eragin du pentsio reformak. Hala Elisabeth Borne Frantziako lehen ministraren bulegoak iragarri du, Bornek aurreikusten duela oposizioarekin eta sindikatuekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosalmenari eta zerbitzu publikoei buruz izango direla jakitera eman du goizean Parisko gobernuaren bozeramaileak. Hau da, baztertu dute pentsio reforma eztabaidagai izatea. Alemanian berriz herrialdeak geldiarazi duen azken urteotako garraio grebarik handiena da. Hegazkin, tren eta autobus zerbitzuei eragiten dien 24 orduko lanuztea da eta Bilboko aireportuan esaterako 16 hegaldi bertan behera geratu dira. Sindikatuek inflazioaren araberako soldata igoera eskatzen dute, 10% igoera hain zuzen ere, eta gaur hasi dute patronalarekin 3. negoziazio errolda.
Eta gai zaldatuta etxean bai, etxez etxeko zaintza eta teknologia biltzen dituen proiektua da eta Arabako Foru Aldundiak etxean martxan jarriko du apirilean. Hasieran proiektu pilotua izango da eta 50 adineko pertsonei eta desgaitasunak dituzten pertsonei eskainiko zaie. Profesional talde batek plataforma baten bidez arriskuak detektatu eta pertsona bakoitzari jarraipen zuzenagoa eskainiko die. Eta ikastetxeekin jarraiki bihar platerean jateko nazioarteko eguna dela aprobetxatu du, gure platera gure aukera taldeak aldarrikatzeko eskola guztiek eduki behar dutela eskaratza, Aiara Durreta? Eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari 17 ikastetxe publikok. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak. Hori nahi dute eta hori lortzeko bidea lehenengo urratsa eskoletan sukaldeak egotea dela deritzote. Horretarako gure platera, gure aukera izeneko kanpaina abian da eta mugimenduari esker dagoeneko hainbat urratz eman dira. Adibidez, 2019-2023 hezkuntza azpiegituren planak jasotzen du 6 sukalde eraikitzea, baina momentuz soilik 2 eraiki dira. Horregatik diote ordezkariek urratzak ematen ari direla, baina oso moteldoa zela. Ikastetxeetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote 17 ikastetxe publikok Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari. Bulkada bat eman bertzaio, eskaera hauei eta Hezkuntza Saila hasi behar da, lehen sukaldeak egiten, sukaldea egiteko aldaketa bat dagoela, Hezkuntza Saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoak daukaia da, baino egia da pausuak motel doazela. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak aldarrikatzen dituzte, eta hori lortzeko bidean lehenengo urratsa ikastetxeetan sukaldea izatea dela deritzote. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatikan uste dugu Hezkuntza Sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Horretarako gure platera gure aukera izeneko kanpaina abiatu dute eta mugimenduri esker urratsak eman badituzten arren pausoak oso motel doazela ohartarazi dute. Errealitatea aldatzen ari da azken urteetan ikastetxe publikoetan. Orain dela urte gutxira arte sukalderik gabe egiten ziren ikastetxe publikoak eta orain lortu dugu pixkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planea jada ildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Eta plan horretan ja 6 sukalde eraikitzeko helburua jasotzen zuen plan horrek. Hala ere, esan behar da baita ere, plan hori 2023an amaitzen da eta momentu 6 urtetiken 2 bakarrik egin direla. Bestalde, egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela Hezkuntza Sailari eta Hezkuntza Saila eskari horiek aztertzen ari dela. Duela 3 aste martxan jarri zuten kanpaina eta aurreikusten dute ikastetxe gehiago atxikituko direla. Izan ere, egun 500 ikastetxe baino gehiago daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta soilik eren batek du sukaldea. Horregatik hezkuntza publikoa kalitatezkoa izateko kalitatezko janaria ere exigitzen dute. Eskola publiko kalitatezkoa izateko, gero eta gehiago ezinbesteko baliabidea dela ikastetxean bertan sukaldatzea. UEMak egiturazko neurriak eskatu ditu euskararen erabilera sustatzeko. Herriko langa gainditu du, beste 4 herri onartuta Arrankudiaga, Arruazu, Doneztebe eta Etxebarria. Horrela, UEMak Euskal Herri euskaldunaren orubeak sendotzeko konpromisoa hartu du. Eta gure lokanta berriekin amets egingo duten aur jaio berriak esnatu daitezela euskararen herrira eta zorioneko. Euskararen aldeko herri mugimendutik sortu zen. Euskaraz bizitzea erabaki zuten hainbat udalek eta horretarako zituzten zailtasunen aurrean elkartu egin ziren. Ilusio handiko ezin dela, bai matraka handiko epe bai. Aizarnazabalen udalerri euskaldunen eguna antolatu eta 17 udalen artean UEMA sortu zen, 1981an. Harrezkero, euskararen lurgunea zabaltzen eta sendotzen joan da, eta gaur egun 100 udaletara iritsi da UEMA. Euskaraz bizi nahi duten udalerriei erantzuteko
lehentasunezko 3 ildo estrategiko lantzen ditu UEMak. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Eskerrik asko orain arte egindako bideagatik, zorionak eta segi lanean. Kulturarlora egingo dugu salto. Orain izan ere antzerkiaren mundu eguna dugu gaurkoa. Horren arira, Maialen Marin Gaiarre Antzokiko komunikazio arduradunarekin izan gara antzerkiaren eguna nola ospatuko duten jakiteko. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatzen da, eta Gaiarre Antzokian pasaden astean hasi ziren ospakizunekin. Hortziralean Jerma Antzezlana plazaratu zuten, Maria Goirizelaiak egin duen Lorcaren egokitzapen garaikidea. Protagonista Max sarietarako hautagaia den Ane Pikaza, eta amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatuko dena. Igandean, todas las canciones de amor antzezlana izan zen, Eduard Fernandezen esku. Eduard filmografia luzea duen aktorea da, bai antzerkian, bai telebistan, baina hause da bere lehendabiziko antzerki bakarrizketa. Amari egindako omenaldia. Ama guztiei egindako omenaldia. Azken egunetan dagoen emakume bat hezur mamitzen duena. Bidaia emozionala eta umorez josia. Egun potoloa astelenean izanen da, El Gaiarre Improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala, improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den estenatoki horren gainean. Hortaz oso manaldi interesgarria izanen da. Eskaintza zabala egiten du Gaiarre Antzokiak 1851 urtetik, eta antzokira bisita egiten duen publikoa ere oso anitza izan da beti. Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen Besaulkien patioan atzean ipintzea, eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, umorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da, umorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako umore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baino bai, noski aldatu egiten da, aldatu dijoa eta oso anitza da. Sami Ayub aktore egipziarrak antzerkiaren nazioarteko eguneko mezuan erranduenez, antzerkia da, jatorrizko esentzian, gizakiaren ekintza hutsean oinarritzen dena. Hau da, bizitzan. Hernanira egingo dugu salto. Orain izan ere udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta trans pertsonak aitortzeko xedearekin. Ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisita gidatua egin dute. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta trans pertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izen emateko. Hemen atzean ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi danik sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela, eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin, eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezko aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Esaten genuen zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira.
Orduan hortik tiraka hasi ginen, eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da, oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitza egun topatzen, baina azkenean topatu genuen, eta artxibotan ofizialki Andre kale izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izan aldaketa ofiziala, eta 2015ko txaian inauguratu genuen. Gakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapen handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera, emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzeite zutelako eta librezialako ere muhortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena apartekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako 2, eta Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen zitzaigun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela lekua, erakutsi zigulako zer zan transexualidadea, orain dela 10 urte ez genekilako zer zan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai, bere leku eman nahi izan diogu, eta memoriariketa bat esate genuen inbehar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri bat nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko erreztu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferentziak ere eukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituztu da egitera. Emakume erreferenteak importanteak dialako, eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan egin zutenak, edo ez egokien leku batetik atea zianak, edo behar ditugulako erreferente emakumeak ere, hurrengo belaunaldi transmititzeko. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Lierren eramaten abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Zaren hori porrota planifikatzen, akatsak bikoitz ordaintzen, probatu alduzu zeure burua barkatzen.